Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Ekaitz Santazilia izango dugu hemen gurekin. Bera Nupeko irakaslea da eta Nafara Ateneoko kidea. Eta ondoren Amaia Gerrikogoitiarekin hitz egingo dugu. Bera Sakanako mankomunitateko kirol teknikaria da. Orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroa eguneko 362 kutsatuetara iristen da, eta Madrilen atzetik COVID kutsatu gehien dituen bigarren erkidegoa bilakatu da. Argazkian aldiz, sadar berria ageri da, jada belar berdearekin. Horretaz gain, Iruña, egoitzek eta hotelek orube komertzialak arditzaten planeatzen ari dela jakinarazten du. Baita Iruñeko udaltzaingoko plantilla gerran dagoela Navarra sumarekin. Bestalde, Erreniega ekialdean, iparraldeko magalean, bigarren parke fotovoltaikoa sustatzen ari direla ere azpimarratzen du. Bukatzeko, Caja Navarra Fundazioa, Bankia erosi ondoren, CaixaBanken 0,76rekin geratu dela nabarmentzen du Notiziasek. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Sánchezek Ayusori presioa egiten diola da, Madrilen alarma egoera deklaratzeko eska diezaion. Argazkian, bidegorria ageri da Sanduzelain kalearen erdian. Bestalde, Nafarroan positiboen eguneroko batazbestekoa hazten ari dela azpimarratzen du, eta jada 285 dela. Gainera, antigenoaz hitz egiten du, 15 minututan COVID-ik baden jakiteko proba berria. Horretaz gain, poliziaren kexa nabarmentzen du, jendea oso pasota dela esanez, eta ezer gertatuko ez balitz bezala ateratzen dela. Gaia aldatuz, telelanaren araua lanaldiaren 130 baino gehiago denean bakarrik aplikatuko dela jakinarazten du. Eta azkenik, kiroletan sadarrek bere rail sitzak badituela azpimarratzen du, eta turreko ustezko dopajeagatik 2 atxilotu izan direla. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak, Nafarroak murriztapenak izan arren ez duela COVID-ak kontrolatzea lortzen dio. Argazkiaren bidez, Labek mendiari patronalaren tesien aurka egin dezala eskatu diola nabarmentzen du. Gainera, Gasteizen PNV-PSE-ren arrabola eginda dagoela aipatzen du. Horretaz gain, Italian ezkerrak Toskana lotzen duela azpimarratzen du eta Salvinik espero zuen aurrerapena geldiarazten duela. Zinemaldiaren harira, Amaia Merino zinegileari eskaintzen dio tartea gaurko azalak. Eta bukatzeko, telelanaren inguruko lege dekretuaz ere aritzen da gara. Berria ikus dezagun orain. Titularra Nafarroan bigarren olatuko positibo kopururik handiena detektatu dutela da. Argazkiaren bitartez, burbuila batean uzta biltzen dabiltzanen egoera nabarmentzen du. Horretaz gain, euskal presoek 30 espetxetan komunikazioak etenda dauzkatela jakinarazten du. Baita Baionan protestara deitu dutela ere, auzapezak etxegabeen aurkako neurriak hartu dituelakoan. Bestalde, Madrilek gaur onartzekoa duen araudian, langileen telelan borondatezkoa ezarriko duela nabarmentzen du berriak azalean. Zinemaldiari dagokionez, gaur, Euskal Zinemaren galan, Bizimina film dokumentala aurkeztuko dutela jasotzen du. Eta azkenik, bukatzeko, 45 urtean lurreko ornodunen populazioa 168 txikitu dela jakinarazten du. Euskal Herria irratia ikusten amaituko dugu. Albiste nagusia, Nafarroan gaur militarrak aztarnari lanak egiten hasiko direla da. Gainera, Nafarroako adinekoen egoitzetan 50 koronavirus kasu izan direla nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, udalak Arrosadiako udal planaren aldaketa onartuko duela aipatzen du. Udalerrietako albisteekin jarrai dezagun. Berriobeitirekin hasiko gara. Berriobeitiko udalak jakinarazi du asteburuetan kontrol gehiago izango dela, botilloiak edo antzekoak saihesteko.
Gainera, udalak ere jakinarazi du dagoeneko irekita dagoela 2020-2021 ikasturtean Berriobeitin erroldatuta dauden eta kirol jardueretan parte hartzen duten aurrei dirulaguntzak emateko deialdia. Laguntza eskatzeko epea urriaren 5ean bukatuko da. Interesa dutenek behar diren baldintzak irakurri eta webgunean dagoen eskabide eredua bete beharko dute. Ondoren, eskabidea udaletxeko erregistro orokorrean 9:00 ordubietara entregatu beharko da. Bestalde, eta Berriobeitirekin bukatzeko, Recuérdame el principio de la desconexión izenburuko dokumentalaren emanaldirako gonbidapenak Artikako Maria de Maeztu Kultur etxeko atezaintzan izango dira eskuragarri ostiralean, irailaren 25ean, 4:00 8:00. Proiekzioa irailak 27 igandearekin izango da arratsaldeko 6:00, eta sarrerarik geratzekotan 5:00 aurrera banatuko dira bertako lehiatilan. Leku kopuru mugatua izango da COVID-19aren prebentzio neurriak direla eta. Burlatara pasako gara. Irailaren 30 arte euskarazko udalekuengatik eta euskara ikasteagatiko dirulaguntzak eskatzeko epea zabalik da. Eskaerak erregistro elektronikoaren bidez edo udaletxean presentzialki aurkez daitezke. Presentzialki eginez gero aldez aurretik hitzordua eskatu beharko da telefonoz. Informazio eta baldintza guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Orkoienekin jarraituko dugu. Irailaren 25 izango da 2019-20 ikasturtean euskara ikasteko dirulaguntzak eskatzeko azken eguna, eta urriaren 1 euskarazko udalekuetan parte hartzeagatik laguntzak eskatzekoa. Horretaz gain, irailaren 25ean, ostiralean, jolastokia familia antzerki emanaldia egonen da arratsaldeko 6:00 gizarte etxeko auditorioan. Aurrentzako komedia divertigarri eta ganberroa da, eta gogoeta egitera, beste pertsonaren lekuan jartzera, desberdintasuna errespetatzera eta ikasgeletan indarkeria geldiarazteko beharrezkoa eta aktiboa sentitzera bultzatzen du. Sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Eta Orkoienekin amaitzeko, Orkoiengo hirigunea oinezkoentzat bihurtzea helburu duen planaren barne, Iturgain plaza, Mendikur plaza eta Saramago pasealekuaren erdiko ardatza erabilgarri jarri dute. Eta honek zenbait aldaketa suposatu ditu, hala nola aparkalekuetan. Dena den, udalak kaleratutako bandoa webgunean irakurri daiteke, eta bertan detaile gehiago azaltzen dira. Iruñarekin bukatuko dugu. Udalak 122.000 euro inbertituko ditu oinezkoen 100 pasabide baino gehiagoren ikusgaitasuna hobetzeko. Izan ere, mugikortasuneko ordenantza berriak agindutakoaren kontra ez dituzten libre uzten aurreko 5 metroak. Eremu libre berri horietako zati bat hutsik utziko da eta bizikletak eta motorrak aparkatzeko tokiak eginen dira. Eremu libre berriaren ondoan, zeharka, lerroan eta baterian aparkatzeko tokia egonen da. Beraz, jarduketak kasuen arabera desberdinak izanen dira. Kontratuak guztira 105 oinezkoen pasabidetan egingo diren 6 ekintza mota biltzen ditu. Baita, desgaitasuna duten pertsonentako diren 20 aparkaleku plaza berritzea ere. Libre egon behar duten 5 metro horietan kendu beharreko aparkaleku plazak desgaitasuna duten pertsonentzako badira, aparkaleku plaza gertuenetan kokatuko dira, seinaleztapen horizontala eta vertikalaren irizpideak jarraituz. Lanak, batez ere, galtzadaren fresatzea eta lehuntzea izanen dira, eta gero, guneak araudiarekin bat margotuko dira. Hutsik dagoen eremuan, ordenantzak adierazten duen lekua okupatu gabe utziko da. Eta gainerakoa, zenbait kasutan, 2 motozikletarako aparkaleku plazek beteko dute, eta bestetan 6 bizikletarako aparkaleku plazek. Horretaz gain, bereizgailuak eta hesiak jarriko dira perimetroa markatzeko eta ibilgailuek debekatuta dituzten guneak ez ditzaten okupatu. Azkenik, seinale vertikalen bidez aparkaleku motak adieraziko dira. Horretaz gain, Zibiboxek 180 ikastaro eta lantegi eskainiko ditu urritik urtarrilera, aurrez aurrekoak eta onlinekoak uztartuta, eta behin-behineko izen ematea egiteko epea gaur hasiko da. Guztira, 1906 ikaspostu eskainiko dira, aurrekoetan baino gutxiago, osasun segurtasuneko neurriak direla eta. Proposamen guztietara behin-behinean izena emateko epea irailaren 22tik 27 bitarte egonen da zabalik eta pamplona-eskultura.eus webgunean 010 herritarrendako informazio telefonoan edo aurrez aurre edo zein Zibiboxetan egin daiteke. Lauhileko honetan berritasun gisa
Aurrez aurreko ez gain, online ikastaroak eskainiko dira, baita modalitate dualean ere, aurrez aurreko eskolak eta virtualak uztartuta. Tokiak, zozketa bidez, esleituko dira behin-behinean izena eman dutenen artean irailaren 28an. Posta elektroniko bidez, emaitzaren jakinarazpena jaso ondoren edo Cibibox sarean aurrez aurre zein 010ean galdetuta jakin ondoren, matrikula egin beharko dute, irailaren 29tik aurrera, gehienez ere 72 ordutako epean. Kategoriaka antolatuta, herritarren epigrafearen barruan mantentzen dira errebeldeak eta arriskutsuak zinema eta telesaietan, emakumeen ahalduntzea sormena baliatuta eta barazkien hazkuntza ekologikoa. 9 ikastaro daude ezagutzaren arloan, eta udalak teknologia berriei buruzko 20 ikastaro eskainiko ditu, arrakala digitala gainditzeko xedez, ala aurrez aurrekoak nola virtualak. Baita, Maker esparruko ikastaroak eta diseinukoak ere, Photoshop erabilita adibidez. Haur zein familiendako programazioa ere badago, baita sormenaren atala ere. Azkenik, garapen pertsonaleko 78 ikastaro eskaintzen dira sorta osatzeko. Gainera, gaur Nafarroako Parlamentuan izan gara politikariei kurtso hasierari buruz galdezka. Ikus ditzagun zer esan duten. Zoritxarrez ezin dugu balorazio honik egin. Ez duzen ere ikusi dugulako nola hau da, galdu egin duen hezkuntza departamentuak benetan gauden egoera honi aurre egiteko beharreko bitartekoekin. Ez duzen ere kontutan izan behar dugu bai COVID-a guztiei koronavirusaren krisia harrapatu gintuela, hor martzoan, baina gero ja jaitstear zegoenean eta ja kontrolatutxat ematen zenean infekzioaren edapena, hortan kokatu behar zen momentua, benetan ikastetxeetan eraginkorrak izango diren neurriak abian jartzeko, eta ikusi dugu Nafarroko gobernuak ez dituela berreko neurria jarri. Hortaz, ratioa jaitsi behar ziren, ezin dira hainbat eta hainbat ikasle gela berberetan egon koronavirusa egongo ez baliz bezala, neurriak ez dira eraginkorrak, agerian dira datuak. Eta horregatik guztiarengatik oso kritika sakona egin behar diogu Nafarroko gobernu honi. Hain zuzen ere, erantzukizunez ez duelako lan egin, eta orain ezoiko plan berezi baten eskaeran ibili behar gara hain zuzen ere jasanezina delakoz gaurko egoera. Lehenik eta behin, nik uste dut zentzuzkoak izan behar garela eta kritika erreza ez erortzea. Guztioi harrapatu gintun, krisi hau, prestatu gabe. Inork ez genekien hau zetorrenik, batzuk datuak izaten zituzten, baina egia da administrazio gehienek harrapatu gintuela eta gizarte osoa prestaturik egon gabe. Hortaz, bagaudeia hilabeteak pasa dira eta guk ezaten genuen argita garbi klabea zela detekzioan testat egiteko orduan eta hortan kokatu behar genuela gure indar guztiak hain zuzen ere kontrolatzen duzun. Test baten bitarte kontrolatzen duzun positibo bakoitzarekin ekiditzen duzuna da horiek edatzea beste hainbat pertsonei. Eta argatik guztiarengatik hor dago gure kezka, ez direlako Nafarroak ez duela behar bezain test martzan jarri, bere testak egiteko gaitasuna maiatzan 6.000 egunero egiteko gaitasuna zela jakinda, zergaitik bakarrik 2.000 inguru egin dira egunero. Hortan ikusten dugu nola ez den egin aurreratzeko, hau da, eritasunari aurre hartzeko estrategiarik bideratu, baizik eta beti eritasunaren atzetik goazela. Hau da, positiboa bat ikusten denean, orduan egiten zaie test ingurukoi, baina ez dira egiten test preventiboak. Hortaz, gabezi ikaragarriak ikusten dugu, aizutzen ere, testak egiteko gaitasunan eta ibilbide horretan. Eta OMS-eko presidenteak esaten zuen, klabea zegoela test eta test egitean. Dudari gabe neurri berriak behar dira, neurriak eraginkorrak, orain dauden neurriak eraginkorrak ez direlakoz. Eta horregatik guk Euskal Herria Bildu Nafarroan egiten dugun irakurketa kritikoan argita garbi esaten dugu. Testak egiteko gaitasuna irukustu behar da
hurrengo egunetan, hirukoiztu eta neurri berriak jarri, baita ere plan berezi bat egin kontziliazioaren inguruan, eta benetan eritasun honi aurre egiteko gaitasunarekin, instituzioak indarrarekin. Gero badago beste kontu bat, baita ere guri asko kezkatzen gaituena, eta da ezberdintasun dagoen alor pribatua eta publikoan. Ikusten dugu nola Opuseko klinika bere ikasle guztiei, frogak egiten dien, bere irakasle guztiei, bere langile guztiei, eta arlo publikoan ikusten dugu nola ez diren testak egiten arlo pribatuan egiten ari diren bezala. Eta horregatik guztiarengatik, hor dago galdera zer egiten ari den Nafarroako gobernua benetan Nafar guztioi eskubide berdinez osasunaren inguruan jorratzeko eskubidea bermatzeko. Eta horregatik guztiarengatik horiek diragu proposatzen ditugun neurri zehatzak. Testak egiteko gaitasuna hirukoiztu eta arlo publikoak, arlo pribatuak egiten dituen eta dituen bitarteko guztiak arlo publikoaren mesedetara jarri. Agerikoa da, lehenik eta behin, koronavirusaren krisi honetaz hitz egiten dugunean, gure oroitzapen nagusia biktimetan jarri behar dugu, hainbat eta hainbat pertson eta famili nola bizi izan duten, bizi ari diren ze kezkarekin, ze tristeziarekin. Eta horregatik guztiarengatik nik uste dut gizarte honek egin behar duela, hausnarketa sakon bat eta elkartasun zaio bat, egoera emozional honi guztiari aurre egiteko. Bigarrenik neurriak jarri behar dira, eta neurriak ekonomikoak izan behar dira alde batetik, hau da, jendarteak daukan lan egiteko eskubidea bermatzeko, eta baita ere, eritasun honi aurre egiteko duintasun moduan kontziliazio neurri bereziak jarri behar dira. Horretan gabiltza, baina uste dugu koronavirusaren krisi honek behartzen gaituela lehentasun osoa ematea arlo eta arazo honi, eta aurre egiteak behartzen gaitu, eta nahi eta nahiezkoa da, bai neurri ekonomikoak, bai neurri osasunaren inguruko neurriak, bai neurri sozialak, eta baita ere ekonomikoak ahalik eta lasterren jartzea, eta hori da aste honetan proposatuko duguna. Egia da, 2 aste, igaro direla jada, umeak eskolatan sartu zirenetik, eta hasiera batean oso beldur ginen ni esaterako, ez bakarrik hemen arduradun bezala eta politikan dakagun esku hartzea dela eta horrek dakarren ardura dela eta baizik eta ama bezala, 2 seme daukat eskola garaian eta hortze hasi ginen. Orduko horretan kontseilariak esaten zuen estatuan lehenak izan ginela eskolata sartzen, eta guk geroa baitik gogoratu genion akaso importanteena ez zela lehenengoak izatea sartzen eskolatan, baizik eta azkenak izatea ateratzen eskolatatik. Eta bermatzea, behingoz eskola barruko giro hori bai irakaslei, bai ikaslei, bai jantokietan, bai atsedenaldietan, eta eskolan, ordutegi eta tal ezberdin guztietan, ezta? Jartzea horretan behar bezain beste errekurtso, eta beharrezkoak diren baliabide guztiak, bai langileen aldetik, bai materialen aldetik, hain zuzen ere hori bera lortzeko izan gaitezen, azkenak eskolatatik irteten. Ongi baloratzen dugu hezkuntza presentziala. Nik uste dut horretan adostasuna erabatekoa dela, eskola komunidadeak hemen Nafarroan hala adierazi baitu ere bai, departamentutik hori izan du apustua, eta gure partetik ere bai hori da nahia edo gogoa, ez? Egon gaitezen eskolan, aurrez aurre, lagunen artean, irakasleen gandik gertu, eta irakaskuntza presentziala bultzatzea. Baina hortarako esan bezala, eta baita ere hezkuntzan aldeko foroak aldarrikatzen duen bezala, ezinbestekoa da, gertutasuna ere bai politikari eta langileen artean, hau da, departamentua eta irakaslegoaren artean, bai eta guraso eta ikasleen artekoa ere. Hortaz, hortara animatu izan dugu departamentua favorez eta arren hitz egin dezala, hezkuntza komunidadeakin eta gertutasun hori ez da diagal. Importantea da, egunez egun zaintzea eta jakitea zeintzuk diren beharrak, jakitea betetzen ari diren edo ez, behar bezala, eta jakitea, ongi ariote garen. Izan ere, inguruan dakagun egoera nahikoa kezkatzekoa eta nahikoa larria baita. Hortaz, eskola esparru segurua dela esaten badugu, hori bermatzen gai izan behar dugu ere bai. Kezka nagusiak etorri dira batez ere familian aldetik, baina ez bakarrik baita ere irakasleen partetik.
ikusten dituztelako zenbait gabezi, hortara etorri dira parlamentura ere bai kontatzera zein den egoera, ezberdina da segun eta ze zentrotaz ari garen, izan ere zentroen eskuetan utzi baitira hainbat gauza importante. Eta ez daiteke esan, edo ezin dugu esan egun homogeneotasunik badagonik zentro guztien artean diot. Bakoitzak ahal izan duen moduan eta ahal eta hobekien saiatu da betetzen, mahai gainean dagoen protokoloa. Guk esan izan dugu paperak denak aguantatzen duela eta gero hori praktikara eraman behar dela eta hori departamentuan ardura da batez ere, baina guztiona ere bai. Horretan ados gaude ere, komunidadeak argi dauka eta ari da bere partetik jartzen dena, baina gabezi batzuk sumatu dira eta hori zuzentzen saiatu dira eta horretan ari dira oraindik ere departamentuari baliabide gehiago eskatzen. Maskarilan inguruko eztabaida egon zen, zentro batzuek atzera bota zituzten departamentutik bidalitakoak eta beste batzuk eskuratu dituzte minu zentrorako aurreikusia daukaten presupuestoa erabili izan dute hortarako. Ez dakit horrek gero zer eragin izango duen presupuesto hori hankamoz utzi izana nolabait ere maskarilla berriak erosteko behar hori dela eta ikusiko dugu. Nik uste dut goizegi dela ere bai, egiteko balorazio sakonago bat, utzi behar diogula ikasturteari hasten arrankatzen behar bezala, eta ikusiko dugu talde pila dago egun konfinatuak. Ez da kaso asko segun eta nola begiratzen dugun. Egon, baino egia da kaso bakarra egon da talde guztia egiten dela aurreta lehen hezkuntzan konfinatu. Hori dela eta egun milaka ikasle dago etxean sartuak. Hori arazo bada, kontziliazioan aldetik arazo bat da, eta familia askorentzako arazo bat ari da izaten. Hori da, ez eskola barruko arazo bat, baina bai eskolan gertatutakoak eragindako ondorio bat, eta horretan, badira familia ugari kezka handiakin nola egingo duten, baldin eta seme alabak konfinatuak gelditu behar baldin badira etxin, nola egingo dioten aurre horri, Hortaz, eztabaidatu egin dugu hemen parlamentuan ere bai, eta hitzetatik aratago eta plan oso borobiletatik aratago seguru aski neurri efektibo eta bere alakoak behar ditugu, berandu baino lehen. Geroa bain esan izan dugu, erreza dela protokoloak egitea edo, erreza baino, horiek egiten direla eta idatzia gelditzen den hori, ongi jasoa gelditzen da, baino erronka bada hori paperean eta dokumentuetan jasotako protokolo horiek praktikan jartzea. Ikusi dugu nola egon diren, protokolo berberaren interpretazio desberdinak eta zenbait kasutan ez da berdin edo modu berberean praktikara eraman eta horrek kezkatzen gaitu, hala adierazi izan dugu. Uste dugu batez ere osasun bidetik eta osasuna departamentutik egin behar dutela legin berezia, hori kontrolatzen eta protokoloak berdin esartzen toki guztietan eta konfinatutako ume eta familia horiei atenitzen alik eta azkarrenen eta alik eta hobekienen eta horretan uste dugu egin behar dela alegin berezia. Zalantza ugari sortu baitira eta zalantza ugari baizik eta arazoak ere bai eta egun askotan etxean gelditu izan diren umeak badaude, inongo frogari gabe eta barrez. Hori osasun bideak jakin badaki eta esan dute osasun departamentutik saiatuko direla protokolo horiek betetzen eta protokolo bera esartzen deneri. Hori guretzako oso garrantzitsua da. Ze beste neurri har daitezken, ikusiko dugu beharren araberako horiek zeintzuk izan beharko direnez. Nik uste dut aurreikuspenak egon badaudela, errealitatea gainditu dituela kasu askotan aurreikuspen horiek eta orain jakin behar duguna da moldatzen errealitateari. Maigainean daukagun horri aurre egiten modurik ali eta eraginkorrenean. Eta hori egiteko gai bagara, seguruenera asmatuko dugu. Ez da erreza, eta hortarako ezinbestekoa dena da harreman zuzena mantentzea hezkuntza komunitatearekin. Ez bilera batera deitu eta protokoloa berri batekin bidali, ez. Eguneroko harremana behar du izan, gertuko harremana behar du izan, eta
eskutza aktiba deritzon hori behar da praktikatu egunez egun. Eta departamentuak informazioa igorri bai, baina informazioa jasotzen malguago eta zabalago behar du izan. Departamentuak behar du entzun hezkuntza komunidadea, eta ez kritika bat bezala, baizik eta horiek egiten baitituzte transmititu lehen eskutik beraien kezkak, beraien beharrak eta beraien arazoak eta nolakoak diren. Ez seguru aski rezeta ezin da aplikatu modu berean edo berberan toki guztietan. Orduan, moldaketak egin behar baldin badira denon artean egin ditzagun, eta nik uste dut horrek lagunduko duela bidean aurrera egiten. Ari gara ikusten egunotan eztabaida ari dela zabaltzen, eta horretan sakontzen joan behar dugula bai alabai, hemendik aurrera eta urtea amaitu bitartean aurrekontuen inguruan. Oro har, Nafarroako kontuen inguruan. Egunotan hitz egin izan dugu asko, Nafarroak zorpetzeko duen gaitasunaz, edo estatuak onartzen dion gaitasunaz, eta asko hitz egin izan dugu ere bai, sortu diren behar berriek ekarri dituzten gaztu berrietaz, ezta? Diotenez, COVID-a dela eta haunditu dira gastuak eta asko gutxitu dira sarrerak, diru sarrerak. Aurreko egunean, pasaden astean osoko bilkuran jakin izan genuen, zenbakiak uste baino pixkat hobeak direla. Orain hilabete batzuk ikusi genituen zenbaki beltz horiek nolabait ere bigundu egin direla pixka bat, baina hala ere 500 milioiko zuloa egonen dela ziurtatu digute. Hasiera batean 800 milioikoa izango zela esan zuten, eta orain badirudi, sarrera gehiago egon dela, eta 500 milioiko zuloaz ari garela. Horren aurrean zer? Gobernuak konpromisoa hartu du, eta horretan geroa bai egonda hasieratik bultzatzen gobernua erabaki hori ardezan edo bete dezan hori, murrizketarik ez duela eginen. Eta saiatuko dela badiren bide guztiak ibiltzen, dirua bilatzeko, fondoak hartzeko bai Espainiatik etor daitezkenak gutxi badira ere, edo bai Europatikan lor daitezkenak, horiek denak kudeatzen eta Nafarroara ekartzen saiatuko direla, eta horretan lanean ari direla buru belarri, esan digute. Esan bezala geroa baitik hasieratik, esan genion gobernuari. Zorra egin behar bazuen sinatu zezala, dirua lortzeko behar diren aldaketak egin ditzala, fiskalidadea errebisatu behar dugula argi daukagu ere bai, eta argi daukaguna da ezin dela krisi honetatik ateratzeko errezeta ezin dela izan aurrekoan aplikatu ziguten berbera austerizidioa oraindik ere gure gogoan dago, eta ez gure gogoan baizik eta gure sisteman ezarria oraindik ezin izan baitira, murrizketa horiek guztiak gainditu, ezta? Orduan ez dugu uste hori badenik irten bidea eta murrizketak aplikatu aurretik uste dugu badirela. Ibiltzeko beste bide batzuk horiek ibiltzen lagunduko dugu gobernua eta ari gara gu seinalizatzen ere bai zeintzuk diren bide horietako batzuk eta importantea da oso dirua ez bakarrik nondik lortu, baizik eta zertara bideratu eta zertan gastatu. Lehentasuna, geroa bairena buruz behar du izan, pertsonak eta pertsonan beharrak eta gasto soziala sakontzea, dudik gabe. Ikus ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodeiak eta ostarte zabalak izango ditugu eguerdi partean. Hodei dezenterekin argituko du egunak. Barnealdeko txoko askotan behe-laino trinkoarekin eta beste leku askotan behe-hodei maskalekin. Eta hauek ipar-ekialdean oraindik zaparrada batzuk utziko dituzte, bereziki iparraldean. Dena den, goizean hodeitza arindu eta eguerdi parterako giro nahiko argia gailenduko da, eta temperatura ere balio epeletara iritsiko da, 24-25 gradu ingurura.
Arratsaldean ordea, berriro ere odeiguneak ugaritu joango dira, eta baliteke zaparrada isolatu batzuk botatzea. Beraz, udazkenean giro nahiko goxo eta argiarekin sartuko gara. Bihar, odeiak eta ostarteak izango ditugu, baita hego-haizea ere. Arratsaldean aldaketaren lehen zantzuak somatuko ditugu. Egunsentiko behe-lainoen ostean urdingune zabalak gailenduko dira, eta hego ukituko haize leuna mugituko da. Temperatura maksimoak 13 gradu altuagoak izango dira, bereziki kostaldean. Eguerdian, haizea mendebaldera edo iparraldera aldatuko da, eta odeitza ugaritu eta arratsalde gau partean han-hemenka zaparrada batzuk botako ditu, eta baliteke ekaitzak jotzea lekuren batean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Pasa gaitezen gaurko efemerideak ikustera. 1515ko irailaren 22an, Ana de Cleves Henry VIII Ingalaterrakoaren emaztea jaio zen. Gainera, irailaren 22an ere, baina 1781an, Michael Faraday motor elektrikoaren sortzailea jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez, 1957 urtean, Nick Cave, australiar musikari, idazle eta aktorea jaio zen. Nupeko irakasle den eta Nafara Ateneoko kidea den Ekaitz Santazilia etorri da orain gurekin platoan egotera. Kaixo, Ekaitz? Egunon. Zer moduz? Ongita zuek. Aste hontarako ikastaro batzuk, ikastaro bat, antolatu duzue eta zertan datza? Hori da, iraila berez eguna edo hilate aztoratu baldin bada, guk ere gauza gehiago gaineratzen dizkiogu, ez? Antolatu dugu ikastaro bat, Nafarroako euskal literaturari buruz,
ez zuzen ere, ea existitzen den edo ez, Nafarroako euskal literatura, hori da pixkat aztertu nahi duguna, hori galdetu genion geure buruei eta ea hizlariek zer dioten. Ea badugun Nafarroako euskal literatura bat, ea euskal literatura nafarrik baden, ea entitate propiorik duen, ea ez duen, hortaz aritu nahi dugu aste honetan. Eta horretarako ze hizlari egongo dira? Bueno, 4 hizlari izango ditugu, batetik Asier Barandiaran, gero Garazi Arrula, hori lehenbiziko egunean, eta hurrengoan aldiz Edoi Etxarte eta Angel Erro. Asier Barandiaran EHUko irakaslea da, eta berak pixka bat ikuspegi historikotik ekingo dio kontuari. Bera da Nafarroko gobernua argitaratzen ari den antologia baten koordinatzailea, eta pixkat, Nafarroan ze euskal literatura izan den kontatuko digu. Gero Garazi Arrularen asmoa da datuei erreparatzea, zenbat argitaletxe ditugun, zenbat idazle, ze kontsumo, itzulpengintzaren pisua, pixka datuak aurkeztuko dizkigu. Eta bigarren egunean gehiago izan ditugun ikuste iritziak eta ikusmode diferenteak, ez? Batetik Katakarakeko eta langile eta itzultzaile den Edoi Etxartek bere ikuspegia emango digu eta ixteko Angel Errok berea. Eta zein izango litzateke pixka bat honen helburua, ikastaro honen helburua? Bueno, helburua aipatu dizudan hori ez, badugu euskarazko literatura bat hemen, baditugu irakurleak, baditugu autoreak, baditugu itzultzaileak, argitaletxeak, baina, guk antolatzailok edo jakin nahi genuena zen, ea zenbateraino den Euskal Autonomia Erkidegoan egiten den literaturaren morroi, kontsumo aldetik, edo estira aldetik, edo ea baduen zerbait berezi, edo ea ekarpen berezia egiten dien euskal literatura orokorrari Nafarroak, edo esan bezala erabat dependientea den, pixkat horri ekin nahi diogu. Hori da helburua. Eta pixka bat eztabaida sortzea, ala ideia batzuk ematea eta ondorio konkretu bat? Bai, ikastaroaren formatuak ez du eztabaidarako tarte handirik ematen behintzat momentuan, ez? Panorama honekin, hitzaldiak izango dira, ez dago mahai ingururik, kontaktu fisiko gutxi, onerako eta txarrerako, baina, gure helburua hori da, ez? Autore edo hizlari bakoitzak bere jarrera eta bere iritzia agertzea, eta hor gelditzea hori gero etorkizuneko eztabaidetarako. Eta aipatu duzu egoera berezi hau, nola egin duzue egoerara moldatzeko? Urtero antolatzen dugu Nafarra Ateneoarekin eta Iruñeko unekin edo unerekin ikastaro bat, eta normalean presentzialak izaten dira. Hitzaldi batzuk egoten dira, publiko dexente, normalean arrakasta izaten dute, hori geure buruari aitortu beharreko kontua da, euskaraz izaten dira, eta normalean 2 egunetan izaten dira, oraingoan bezala, eta 2 hitzaldi luze xamar edo gauza praktikoak ere egiten ditugu, saiatzen gara oso magistralak ez izaten. Oraingoan, uda baino lehen antolatu ere izan genuen dena, jakin gabe irailean nola egongo ginen ere, ematen du aukera dugula ikastaro aurrera ateratzeko, modu presentzialean ere bai, baina online edo jarraitzeko aukera horrekin, orduan 2 hitzaldi antolatu ditugu, esan bezala, ordu beteko iraupena dutenak, 5etatik aurrera, eta hola lehenbizi bat, eta gero bestea. Eta oraindik apuntatu daiteke? Bai. 24an eta 25an izanen dira, beraz ostegun eta ostiralean, 5etan hasi eta 7etarako denak libre. Beraz, apuntatzeko aukera dago, UNED webgunearen bidez sartu, eta matrikula 10 eurokoa da, ez da garestia, eta beraz, animatu. Esan bezala, 3 formatu diferente bat presentziala, oraindik ere lekua badago bertara etortzeko, hala nahiago baldin badu jendeak, eta bestela online 2 modutan, edo zuzenean saioak jarraituta, bertan momentuan ikusita, edo bestela aurrerago, bideoak ikusteko nahi den moduan eta nahi eran bideoak ikusteko aukera dago. Eta presentzialki egiten bada, non izango da? Iruñeko unen edo uneden egoitzan, eta hori dago Sarion, Nafarroko Unibertsitate Publikoaren atzean. Ez da leku erraz aurkitzeko, baina pazientzia pixka batekin handago uned eta bertako areto nagusian izango dira. GPS-arekin beste da. Hori, problemari gabe. Googleen jarri eta hortxe. Eta nabaritu duzu agian beste edizioekin konparatuz jendeari gehiago kostatzen ari zaiola apuntatzea eta animatzea agian? Bai, hori horrela da, ez dakit zeri egotzi, baina egia da, normalean antolatzen ditugun ikastaroak gehiago hezkuntzaren munduarekin lotuta egoten direla, ez beste literaturarekin eta hau esperientzia berria da. Gainera, hizlariak ere modu berezian aukeratu behar izan genituen, normalean ekartzen dugulako Nafarroatik kanpoko jendea ere, eta oraingoan denak izan behar ziren etxekoak. Eta orduan, horrek baditu abantaiak eta desabantaiak, ez? Batetik, ezagunagoak ditugu hemen,
eta gerta daiteke norbaitek pentsatzea, ez dakin horrekin egoteko egunero ikusten dut, eta mintzatuko naiz berarekin beste momentu batean, ez? Baina aldiz, online eskaintzeko aukera horrek aukera ematen du beste erkidegotako jendeak ere saioak jarraitzeko, ez? Eta egia da matrikula urten apaltxeagoa izaten ari dela, badugu jendea, eta oraindik ere matrikulatu daiteke gehiago. Eta esan bezala ez dakit oso ongi zergatia zein den, uste du jakina gai oso interesgarria dela, zer esango duenik. Eta bai, agian iraila ez da bereziki erraza izaten ari jende guztiarentzat, eskolak hasi dira, jendeak oraindik ez daki gauzak nola izanen diren etorkizun hurbil hontan, eta orduan, agian badira kezka batzuk, ez. Eta nori dago zuzendua berez, nork uste duzu gozatu dezakela gehiago? Literatura kontsumitzen duen edo horri, beraz pentsatzen dut persona guztientzako. Ez dira hitzaldi teknikoak, ez dira hitzaldi zailak, beti oso modu divulgatiboan egiten ditugu gauzak, eta pentsatzen dut hasi hortara dedikatzen den jendetik, idazle, itzultzaile, argitaletxe, eta irakurle edo literatura kontsumitzaileen ganako tarte horretan edo horrentzat. Gainera, eta dinez ere, adin diferenteko jendea ere torraiteken ikuste problemarik gabe. Normalean saioak arinak izaten dira. Eta esan duzu beste urteetan normalean gehiago hezkuntzan zentratzen zaretela, zergatik erabaki duzue literaturan aritzen? Hezkuntzari buruzko saioak egiten ditugu gehiago, hortara dedikatzen garelako nupen, hori irakasten dugulako, eta urten gauzak presaka eta tarrapatak antolatu bere izan genituen, hori horrela da, eta etxeko jendearekin, eta hori pentsatu genuen ez, agian erakargarriago izan zitekeela gauza lokalagoa izan behar zen, ez da Nafarroari lotua, esan genuen, zergatik ez kontatu Nafarroan ekarpena alorren batean, ez? Eta hemengo etxeko jendearekin, eta pixkat erakargarri izan daitekeena kanpoko jendearentzako, ez? Eta uste dugu, izar batzuk edo ekarri ditugula gure saiora, Nafarroan baditugula literaturaren alorrean jende ezagunak, hauek dira horietako batzuk, eta uste dut erakargarriak izan daitezkela beste batzuentzako, ez? Agian hezkuntzako saioak normalean guk oso praktikoak egiten ditugu, oso gauza teknikoak izaten dira, eta orduan bilatzen duguna da, hori ez, hezkuntza munduko jendea eta bertan trebatuko dena, beren esperientzia kontatuko dituena eskoletan, saiatzen dena igual gauzatzuk hor praktikan jartzen, hori etzen posiblea horten, eta esan genuen, kontrako ez, guk eman behar dugu dena, eta gaia proposagoa zela pentsatu genuen, ikusiko. Eta planteatu zenuten agian atzeratzea, bertan bera guztea? Hori uda hasieran hori pentsatu genuen, baina egia da animatu gintuztela, esan zigutela UNEDEkoek aurrera egiteko, eta uste duen erabakia proposa izan zela, momentuz behintzat aurrera eginen dugulako, auskalo etzi gertatuko den, baina uste dute asmatu genuela aurrera egiten. Eta hizlariei deitu zenietenean, nolakoa izan da haien erantzuna? Berehala esan zuten baietz, guk ere esplikatu genien, iraila urrultzegoela sasoi hartan, eta euskalo ze gertatuko zen, baina segituen ematzuten baiezkoa, eta egia esan bizpero arratsaldetan lotu genuen dena, beraz jarrera ona egokia. Eta gero, behin ikastarago eta gero, baduzue pentsatua ez dakit beste zehotzen? Ez, lanean hasi beharko dugu banoiz baitere, unibertsitatean, beraz badugu aski, eskerrak irailean egiten dugu hau, eta hori bukatu eta beste zeregin batzuetara, beste zeregin batzuei ekingo diogu, beraz guk hor utziko dugu kontua, gero eztabaidak eta sortzen baldin badira, utziko dugu gehiago literatura munduko jendeari, nire ez hortan gehiagi aritzen, aitortzen dut, beraz gehiago da nik ikasteko ikastaro bat, ea ze kontatzen diguten, eta nik hor utziko dut, gero eztabaidan segitu nahi baldin badute beraiek, ongi etorri. Orduan, uste duzu ikastaro honek zer aportatu dezake? Gu ere kontziente izatea zer dugun hemen eta zer ez. Batetik, zer den literatur sistema bat, zegu pentsatzen dugu literatura, eta segituan ikusten ditugu, X dendan, liburuak hor paratuta, eta listo ez, literatura baino askoz gehiago da, badugu bertsolaritza, itzulpen gintzaren garrantzia Euskal Herrian izugarrizkoa da, horren pisua, baditugu argitaletxeak, baditugu kontsumitzaileak, baditugu distribuidorak, badugu sistema oso batez, badugu literatur kritika, badugu literatura ikertzen duen unibertsitatea ere, eta horrek eratzen du sistema batez, horren definitu gara sistema hori. Zer da euskal literatura, euskaraz egiten dena, Euskal Herrian egiten dena, planteatu daiteke hori, ez? Berez zaila baldin bada literatura bat zer den definitzea eta ikustea, hor barrenean dauden faktore guztiak, pentsa hori Nafarroari bakarrik aplikatzen baldin badiogu, ez? Uste dut ez garela kontziente zer dugun hemen, eta nik neuk ez dakit gauza handia den, txikia den, zerekin konparatzen dugun, ez? Eta pixkat hori da ez batetik kontzientzia bat piztea, zein den Nafarroan dugun sistema literarioa, ze ezaugarri propio dituen, hori batetik,
Eta gero, ikustea, zer egin daiteken etorkizunari begira, ongi ari garen, zertan ari garen hanka sartzen, hori da pixka gure helburua hori ekar dezaken ikuste ikastaroak. Pixka zeintzuk diren ere erronkak, ez? Agian, zein den egoera momentu honetan eta zeintzuk izango lirateken? Bai, eta hori radiografia horretan ze pertsona dauden, ez? Hemen oso pertsonak oso importanteak dira, ez? Hori izen eta bizen batzuk badaude, zergatik ez aipatu, ez? Nor ari da momentu honetan Nafarroan literaturatik tiratzen, aipatu behar dira pertsona haiek, aitortu behar zaie beren lana, ikusi behar dugu esate baterako zenbat emakume dauden, zenbat gizon dauden, ze adin duen literatura kontsumitzen duen jendeak edo egiten duen jendeak, etorkizunari begira uste dute bere biziko galdera dela, eta nik neuk ez dakit, eta bueno, ea horri enatzuten diogu nolabait. Hitzaldiak nahiko motzak izango dira, baina azken finean gai asko landuko dira, ez? Bai, esan bezala 4 hitzaldi, beraz ordu bete gehienez, bakoitza 4 ordu, bai, 2 egunetan, 24an eta 25ean, 5-etatik aurrera. Eta bai, uste dut oso perfil diferenteko jende aukeratu dugula, eta ez da gaia berbera izan, kontu berberaren inguruan ikuspegi diferenteak ekarreko dizkigutela, ez? Eta hori da, zuten ere, aberastasuna. Batzuk unibertsitateko irakasleak dira, beste batzuk argitaletxetan ari dira, beste problematika bat ere badute, batzuek euskaraz bakarrik argitaratzen dute, beste batzuek euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez, inglesez, bueno, horre ere, zergatik gertatzen den hori, ez? Egin daiteke euskal literatura beste hizkuntza batzuetan, ez, ala behar izan behar du euskaraz, edo euskaraz ere bai. Bueno, uste dut, ikus ezakegula hor, hurbilpen diferenteak, ez? Eta noiz arte eman daiteke izena, eta non egin behar da? Bueno, 24an eta 25ean da ikastaroa, eta 24an bertan matrikulatu daiteke jendea, esan bezala UNED-en webgunearen bidez, udako ikastaroak jarri, 10 euroan, eta beraz, hortxe, gainera 3 modalitateetako bat aukeratu daiteke unean bertan. Momentuan aukeratu behar. Hori da. Beraz, problema handirik ez matrikula egiteko azken momentura arte. Orduan ezin da egin agian batera konkretura presentzialki joan eta gero beste? Ez dakit. Egia esan, nik egon beharra dut, uste dut matrikula egiteko orduan aukeratzeko esaten dizutela, baina alere bideoak gero ikusteko aukera uste dut denek izanen dutela, baita horra bertaratzen direnak ere. Beraz, bai, problemarik ez bertatik bertara entzuteko eta gero aurrerago bideoak ikusteko ere. Ba, ez dakit ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun, esateko? Ez, bueno, jendea animatu, gu ere pixkate mirez gaudeze gertatuko den egoera honetan, eta esan bezala gaia ere berria delako guretzat, ez gai dutuako olakoak antolatzera, beraz, aurten diagnostikoare egingo diogu pixka bat ikastaroari, ez? Beraz, jende animatu eta holaxe. Ba, mila esker, ekaitz. Ba, mila esker zuei. Honen berri ematera eta ea jendea animatzen den. Hori da. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Amaia, zer moduz? Ondo gaude bai. Zu sakanako kirol teknikaria zara, ezta? Bai. Komunitatekoa. Eta ikasturte honetarako zer prestatu duzue? Bueno, jarduera batzuk prestatu ahal izan ditugu eta beste batzuk ez, eta ahal izan dugunen artean, antolatu dugu fibromialgia ikastaroa, psikoterapia ikastaroa, emakumeentzako atletismo eskola, eta igeriketa eta soinketa ezgaitasun mentala duten pertsonentzako. Eta jarduera hauek lehenagotik antolatzen ziren, ala berriak dira aurten? Ez, urtero antolatzen ditugu. Eta aurten, komplikazioren bat edo berrikuntzaren bat izan behar izan duzue kontuan?
Bueno, segurtasun eta garbitasun neurriak kontuan izan behar ditugu, orduan, kasu batzutan gelak egokitzen edo gela leku berriak aurkitzen ari gara, bilatzen, eta, bueno, baina ez aldaketa handiak ez, egia esan, jarduera hauen kasuan, Eta ze berezitasun dute jarduera hauek? Bai, behitu. Emakumeen atletismo eskola adibidez, bueno, zenduta dago, atletikoan hasi nahi duten emakumeentzako, eta orduan teknika lantzena bat, horrez helburua, emakumeak elkartzeko eta ezagutzeko eta gero kirol hori beraien kabuz egiteko bai bakarka edo bai taldeka. Orduan bai, berezitasun hori emakumeek ez, eta igeriketa eta soinketa bereziaren kasuan, izan bezala, ezgaitasun dara duten pertsonei zuzendua dago, eta musikoterapia ere bai. Eta, bueno, esan behar da, adin guztietako pertsonei zuzendua dagoela, eta, bueno, oso esperientzia ona dugula, hori, adin desberdinak izan arren, ondo moldatzen direlako eta oso harreman ona eta giro ona dagoelako jarduera hori. Eta fibromialgiaren kasuan ere, afina elkartearen laguntzari jolatzen dugu, eta esan beharra dago, parte hartzen duten ere gehiengoa emakumea diela, baina gizontuak ere badaude, eta beren bizikalitatea asko hobetzen da ikastaro honetan parte hartu ondoren. Bai, onlo hobetu egiten dute, nina ere egiten zaitu eta orokorrean hobeto sentitzen dira. Baina, bueno, prozesu bat da, ez da egun batetik besterako zerbait lortzen dena, baizik eta prozesu baten. Eta aurreko urteetan arrakasta izan dute jarduera hauek, jende asko apuntatu da? Ez dira jarduera oso jendetsuak dira, bai beti partaidetza bat mantentzen dela, eta guri iruditzen zaigu beharrezkoak dela hemen eskualdean. Adibidez, desgaitasuna duten pertsonek oso jarduera gutxi aizialdikoak dituzte hemen sakana. Eta, bueno, bi jarduera hauek gura gutxietariko batzuk horiek ez, eta plan oso ondo baloratzen ditugu guk, eta beraiek batzuek. Eta haiei zer aportatzen die? Zer esaten dizuete gero? Bueno, beraiek adibidez musikaterapia eta psikomotrizitatea egitea, suposatzen die, terapia mota ere bai, ez? Musikaren bitartez, eta beraien histori musikal landuz, eta, bueno, suposatzen die, harreman egitea alde batekin, zoriontsuago edo pozik egotea, eta, bueno, azken batek, jarduera fisikoa ere bai, osasuna, eta, bueno, ongitu bat. Eta jarduera hauetan nola eman dezakete izena? Bai, deitu dezakete sakanako komunitatera, gure telefonoa da 948-46-66, edo baita ere idaztu dezakete posta elektroniko bat, kirolak, abildua, sakana, markoa, erdikoa, ma.eus bidera. Eta badago data
muga azken data bat edo itxiera data bat? Ikastaroak hasi aurretik. Eta, ondoren ere eman dezakete, irekiak dira, eta baina komeni da, hasi aurretik, 6 egun lehenago izena ematea. Eta jarduera hauek dira sakanako jendearentzat, konkretuki, ez? Baina inguruko eskundetakoak ere batzutan hartzen dute, eta Lakatza aldekoak, Lakatzakoak badaude, edo Araba aldekoak ere bai batzutan, ez daude utzita, Eta egoera depende nola doan, suposatzen dut ere pixkat pendiente ibiliko zaretela, ez? Eta nahiko duzuela jarduerekin aurrera jarraitu. Badaki guk aldugun jarduerak aurrera aterako ditugu. Uste dugulako pertsona batzuk parte hartu nahi dugula. Beste batzuk zalantzan daude, beste batzuk esperoan daude, egoera nola aurrera egiten duen, baina uste dugu duten horientzako eskaini behar ditugula jarduerak. Ez dakit, ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko, ala zen mezu bidali nahiko zenuken, edo zerbait azpimarratu? Parte hartzera animatu, nik uste dut jarduera fisikoa garrantzitsua dela, batez ere egun hauetan, eta beharrezkoak diren neurriak hartuko ditugula, denak ondo egoteko, eta parte hartzera ditu. Mila esker, Amaia gurekin hitz egiteagatik, eta ea jendea benetan animatzen den. Oso ondo, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso! Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek.
Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Errepasatu dezagun aste hontako agenda. Iraila osoan zehar eta Exponifen barnean Flavita bananaren erakusketa egonen da ikusgai Baluarten musutruk. Gainera, urriaren 4 arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. 13 erakusketa, 9 egileren bisita, 4 tailer, 2 masterclass, liburuen sinadurak eta bar. Jarduera guztiak doainik izango dira, baina lehenagotik online izen ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, Orgiko basoan, 2. ipuin kontalari jaialdia ospatzen ari dira urriaren 17 arte, asteburuero. Lehenagotik erreserbatzea beharrezkoa da eta aste honetan, ostiralean Jaione Urtasun eta Xabier Flamarike ariko dira arratsaldeko 6etan. Eta larunbatean, ordu berean, Anje Dualdek kontzertua eskainiko du. Bihar bestalde, asteazkena, arratsaldeko 5etan Barainaingo liburutegian aurrentzako ipuin kontaketa izanen da euskaraz eta gaztelaniaz Izaskun Mujikaren eskutik. Ostiralean, Sarasateando kontzertua egonen da Atarrabiako kulturetxean arratsaldeko 8etan, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Ostiralean ere, baina arratsaldeko 8:30 Yamagutxin, La Pamplonesa kalean zikloaren barne kontzertua egonen da doainik. Igandean, Irantzuko monastegian, Baso magikoa jarduera egonen da familientzat goizeko 10:30 eta 7 euroren truke. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Xabier Subeleten erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Ni Xabier Subelen naiz. Oain dela 42 urte margotzen dute lan emazanen. Hasi nintzen margotzen 75ean, Jose Mari Jopezetxeekin, familikoa baitzen, eta berak erakutsi zidan zer zen pintura. Nik orduan 22 urte nituen eta enekin bat ere zer zen mundu hori. Eta bereari esker, hortan sartu nago, eta izan da nire biziko altxorra azkenean. Ez dakit artistaren eraginik baduten, bai, denek badugu. Baina nik izango nukena da, azkenean kreazioa, sorkuntza dela gazte denboratik, nahiz eta pinturez ezagutu 22 urte baino lehenago, nire grina ez, kantuak egiten, idazten, olerkiak egiten, eta Jose Mari esker ikusi nuen zer zen pintura. Eta orduan, ze pintorek, ze margolariek izan duten eraginan eregan, lehenbizia Jose Marik, hori dudarik gabe. Jose Marik ere beregan izan zuen batez ere Zezan. Eta Zezanetik, Zezan izan da beti nire oinarria. Baina, momentu batez, orain dela 20 urtez, ezagun, Zezanetik urrundu nintzen bizka bat kolorean falta ikusten niolako ez. Orduan, argia eta kolore bizien bila. Orduan, hor badire arte munduan espresionismoa deitzen dena, eta espresionismo abstraktoa batez ere. Eta orduan, espresionismotik, faulistak eta, ez nuke sartu nahi olako rollotan, baina azkenean hori da, ez? Bakotxak bere barnean daukana erakustea, nahiz eta ezer ikustekorik begien aurrean dugunekin, ez?
Nik esango nuke ekspresionismo abstraktua naizela. Baina, bereztasun batekin, ez? Ekspresionismo abstraktua da, ekspresionismo eta bihotzetik ateratzen zaizuna, keinu harin batekin egina, ez? Hori alde batetik. Eta abstraktua berak esaten duen bezala zer den, ez? Baina, nire pinturak beti badauka, nik ditzen diodan absolutismo. Abstraktua, baina erroak. Eta nahikoa da abstraktu zerbait egitea, edo horri erantztia, edo isastia, gehitzia, horako kuadroetan bezala, ez? Txantxa bat, kutxi, ezer figuratiboa paisai bat bilakatzeko, ez? Azkenean, hori da nire pintura gorko egunean. Abstraktorantz joaten den figuratibo bat. Nire margolanak batez ere goizeko 6:30 edo 7:00 jiki eta hor goiz guzia aitu lanian. Atxaletan, igual gauzak rematatzeko edo gauzak egiteko, baina sorkuntza, egiazko sorkuntza batez ere goizeko 6:30, 7:00-tatik 10:00-etara hor. Eta hor ateratzen zait, nahi dutena, esan nahi dut, nik badakit pintatu baino lehen, aterako zaitena gustatuko zaidala. Esan nahi dut, ez baldin badu gogoi pintatzeko, badakit aterako zaidana, ez dela nire gustuko izango. Eta baldin badu gogua egiteko, pintatzeko margotzeko gogua, badakit aterako zaitana. Eta orduan, biak bat egiten dute, eta goiztia bai. Nire gaiak dira desberdinak. Lehen betiko Baztango paisaiak izaten ziren, ez? Ateratzen ginen Jose Marikin, Ana Marikin, beste batzukin, kanpora margotzera eta Baztango gaiak, ez? Eta gero eta gutxiago ditut gai horiek buruan, nahiz eta Baztan pintatu, ez? Margotu, baina horako galderazko puntu bat Baztan da hau, berdin zait Baztan edo ez Baztan izatea. Neria ez da gaia importantia, baizik eta pintatzeko manera. Eta pintatzeko manera hori, espresionismoa eta abstrakto hori aurrera ematea, nahiz eta batzutan horako tantxa figuratibo bat. Hori da nire gaia. Gaia da, azkenean, estiloa. Baztan edo ez Baztan, bestiak, portuak berdin zait. Hola egiten ditut, baina ez da hori garrantzitsuena. Nafarroko pintura nahiko nuke jakin zer den. Zako Nafarroak ez balin zaitu kontuan hartzen, zuk ez dakizu zer den Nafarroko pintura. Ni hemen orain dela 20 urte bizi naizela, 40 urte pintatzen dutela Baztanen, eta ez dut uste Iruñako egun
egunkari batek edo telebista batek edo norbaitek zerbait egitean ere pintura buruz. Xaloak bai, xorrosinek ere bai, bastango jendiak ez. Baina orduan, Nafarroko pinturaz ez nuke nahi zerbait esan instituzionak ez gaiturako ezautzen. Nafarroan Iruña da, eta Iruñan daudenak bai, eta Iruñetik behera ere bai. Iruñetik gora daudenak gutxi, eta nik ezer. Pinturaz bizitzeko ez da erresa, baina nola esan. Pintura bizitzeko inbar duzu aribaetik, bihotzetik ateratzen duzu pintura. Gustokoa izaten duzun pintura eta nahi gabe bat batean ikusleen gustokoa izango da. Esan nahi dut, zerbait bihotzetik ateratzen bazaizu eta gustokoa baldin baduzu, ikusten dutenek ere maiteko dute. Igual ez dut esplikatzen zergatik maite duten, baina maiteko dute. Eta orduan, kolorengatik, formengatik, mila arrazoinengatik ez. Eta orduan, niri goizetan eta gogoz egiten dituzten gauzak gustatzen zaizkit. Eta uste dut, etortzen diren jendeek gauza horiek bihotzetik egindako gauzak ikusten dituztenean, gustuko dituztela ere. Orduan, denak ados. Bi aholku dudarik gabe, bat xumea izatea. Xumea ez den jendia gutxi egiteko daukat pinturan. Pinturan behar da esperientzia, behar dire urteak. Eta jakin zer gertatu den arte munduan, eta hortik ja influentziak hartu eta eraginak, baina jakin. Jakiduria ez da bat batean hartzen, bat. Bi, ikusten ditut batzuetan nolako jubilatuak hasten direla pinturan, ustez eta pintoria direla, ez zire pintoria, pintatzen dute, baina ez zire pintoriak. Bi. Eta hiru, esango nuke, lehenbizikoekin lotua, ez? Esperientzia horrek dena egiten duela. Eta orduan, ze aholku emango nioken, izaditik alde egitea, kopiatzetik alde egitea. Berak sentituen gauzak egitea, maixuenganik ikastea. Eta hartzia behar dena, eta hori ez da kopiatzea. Behar dena eta behar ez dena, denek hartzen dira, eta beti hartu dugu nunbaitetik zerbait. Eta orduan, gazte bati, batez ere xumea izatea.
nahiko nizueke esplikatu pixka bat, hiru marko horien artean dagoen diferentzia eta lehenizikoz hasi, ikusten duzu hemen badirela bi baserri, ez? Bi baserri beren teilatoekin, non daude kokatuak bi baserri horiek, inork ez daki, abstraktoa baita, baina bi baserri horiek bilakatzen dute abstraktoa paisaia, paisaje bat. Ikusten zuet, hemen daude paretak xuriak, teilatuak, eta ben balengo bat, eta lauza batzuk, bale? Hemen berde batzuk, erakusteko soloak badirela, hor, beraiak, ederki. Eta, esatzen gira, onera. Begira, bien arteko koloreak berdintxu dira. Estilo berekoa baitira, baina hemen txuriek ez dute teilatorik. Eta ez dute teilatorik eta orduan abstrakto purua da. Hemen aski litzateke teilatu bat jartzia hemen, beste bat eta beste bat, hiru teilatu hor dauden bezala, hemen garrena, xurien gainean. Abstrakto hori, hau bezalako paisaia bilakatzeko. Bakarrik horrekin. Eta hirugarrena, hemen dagona, bada erdi bideko kuadroa. Ikusten da hemen, teilatu pixka desgozatua dagoela. Hemen ere, pixka bat, eta hemen raia batek teilatu erakusten du. Baina, agian ez da nahiko erakusteko paisajea dela. Orduan, txik, honekin, enborraiekin, arbolak egiten ditut. Orduan badago daude arbolak, etxeak eta bideak. Hemen ezer ez dena, baina hemen aski litzateke teilatu jartzia eta berde horiei, klak, makil txiki bat jartzia, hau bezala izateko. Eta horrek badu denetarik, badu arbola, baditu paretak eta teilatua, eta badu balengoa. Hau da paisai bat. Hau da paisai erdi bat, baina esan dezagun paisaia dela ere, eta hau da abstrakto purua. Baina hirurak daude zer ikuselik. Estilo berekoa dira. Eta hori da gaur egunean maite duten pintura ez. Ni margolaria naiz, behin dela 50 bat urte hasi nintzela margotzen, 22 urtetan, lehen erranduten bezala Jose Marien eskutik. Baina, nire bakarri margolaria, zen nahi dut, nire mundua da kreazioa. Orduan liburuak idazten ditut, eleberriak, olerkiak, eta kantu haunitz egin ere. Baina kantuetan eta olerkietan askotan, nire margolaritzaekin lotua daude, kreazio goxe horrekin. Eta orduan, oain kantatuko duten kantua hori esaten du, ez? Nire etxea ireki nahi dutenean, ni ireki nahi zenean, bestekin dago. Baina nire kreazio munduan bakarrik egon nahi dut, eta zeiterritan ikitzen bali mainez, agian hortarako da, bakarrik egoteko, hainbeste denbora, eta hortik, bukatzen dutenean, badut nire etxea, hemen egin duten gauza guziak, erakutsi nahi, ez? Baina, egiten duten bitartean, nire mundua da, ez? Ez badu neronek itxi, ate itxita, ez da atea, edo ez dago itxita, agian ez da nere etxea. Ez
badu neronek itxi, leio itxita, ez da leioa, edo ez dago itxita, agian ez da nere etxea. Zabaldu otoi bizia, irria, begitartea, eta belarria, irria, begitartea, eta belarria. Neure